Kaixo, ariketa honetan esaten digute katoi-sorta bat 15 metro segunduko abiaduraz sartzen dela puntu batean eta nahi dutela katodora iristea 25 milisegundutan eta katodoraino dagoen distantzia dela 80 zentimetro. Ahatalean eskatzen digute eskema egitea. Nik egingo nuke olako eskema bat nun, hau da katioia karga positiboarekin, hemen katodoa irudikatu dut, hau izango litzateke negatiboa, logikoki, egin behar duen distantzia da 80 zentimetrokoa, denbora horretarako 25 milisegundu, eta hemen adierazi dut hasierako abiadura 15 metro segundukoa, eta azelerazio bat egongo dela. Behatalean, kalkulatu behar dugu ze azelerazioz mugitu behar den hau lortzearren. Igidura mota da, igidura zuzen uniformeki azeleratua, HZ-UA, eta dagokion ekuazioak erabiliko ditugu. Zira batean, posizioarena. Beraz, X, kasu honetan ematen digute eta da 80 zentimetro, nik dana jarri dut nazioarteko sisteman, hau da, segundu hauek, 25 milisegundu hauek, segundutara pasatuta dira 25 bidera marber minus iru, eta espazio hau 80 zentimetrokoa izango da 0,8 metro. Daukagun ez ezagun bakarra azelerazioa da. Ekuazio honetatik azelerazioa bakantzen baldin baduzue, emaitza izango da 1360 metro segundu karratuko. Atalean galdetzen digute ze abiaduraz iritsiko diren katioioiek katodora. Horretarako, igidura zuzen uniformeki azeleratuaren abiaduraren ekuazioa erabiliko dugu. V berdin, V0 gehi azelerazioa bider deltate. Nun, V0 ezagutzen dugu, azelerazioa ezagutzen dugu, eta denbora tartea ere ezagutzen dugu. Ordezkatzen dugu hemen abiadura, hasierako abiadura, 15 metro segundukoa, azelerazioa hemen kalkulatu duguna, 1360 metro segundu karratuko, dagokion deltate, denbora tartea, 25 milisegundu horiek segundutan jarrita, eta hemen eragiketak eginez, abiadura ateratzen da 59 metro segundukoa dela. Hau da, gure katioiak iritsiko dira katodora 59 metro segunduko abiaduraz. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi. Eta beste bat arte.